lehenengo txandan, lehenengo kaletik Iberia, bigarrenetik Konitres eta hirugarrenetik Kastreina. Laugarrenetik, barkatu. Bestalde zartuta oso ikusi dut nire isla zure esperantza nora raio naiz, nora raio naiz. Aldaino genetikak Lehenengo kalea Laredo, bigarrenean Pontu Eusko, hirugarrenean Zaitu Kontxa eta laugarrenetik Mutriku. Begietan listorrak, begietan listorrak, begietan listorrak. Nau listorrak ziztatu, florren nagitak, bai, ura bai, eskontzen dugai. Non nintzelo zutiko, almiriunetan, glai, gauez glai, ozoinaren zain. Zuziztatzen zaituenean, adi lekuei, garunean sortuko zaizkizu lakuei, heldu ditez naiz heldu, etxera ez, beste nora bai bai. Bukatu da filma, revisoreak ez nau ikusi, bileterik ez neraman. Lonago lo zutiko, begietan listorrak, begietan listorrak.
Ian azazu orain amets urdinotan, zerurik ikusten ez den une bakoitzean, laino marduloiek estalirik dute, azten ez dudan zure begien kolorea. Geldirik dagoen nire erlojuak, ordu zehatza ematen du egunean betan. Ulertzen al nauzu, saiatzen naizela, gauzak ondo egiten baina batera ikinuen pasamortuaren erdi-erdian. Ahora domingo Ziaboga denboran, estos son los tiempos de la primera Ziaboga. Iberia 5:17, Bost Amazazpi. Colindres 5:52, Bost Berruetamabi. Castreña 5:04, Bost 0 Lau. Laredo Bost 0 Saspi 5:07. Portu Deusto 5, Bost. Kaiku Lau Berrogeta Emeretzi 4:59. Mutriku Bost 0 Lau 5:04. los tiempos de la segunda Ziaboga, Iberia 11-19, Iberia Amaika Emeretzi, Colindres 12, Colindres Amabi, eta Castreña Amaika 11.
Eta Mutriku 10:51. 10:51. Metalezko teloiak isten diren arte egin dezagun topa lehengo tabernatan aldatu garela ezkutatu nahian aspaldiko promesak Hauek dira hirugarren ziabogako emaitzak. Resultados de la tercera ziaboga. Iberia 17:02, Iberia 17:05.
Colindres 17:44, Amazazpi 54, Castreña 16:34, Amasei 34, eta bigarren tandan Laredo Amasei 34, Laredo 16:34, Portu de Busto Amasei Amabi 16:12, Kaiku Amasei Amar 16:10, eta Mutriku Amasei 16:21. Euliakaketan gabiltzan bezala, horrela osatu zen gure melodia, baino zuzinen mea eta nilodia. Faltsua eta bi aurpegitakoa, ez zara uste nuena, nire nili banili. Jarritako amuak irentsi oinituen, bilintxek zuena, baina zoritxarragoz. Odolik ez daukaz zainetan benetan, ustu dizkidazu azken urte hauetan. Faltsua eta bi aurpegitakoa, ez zara uste nuena, nire nili banili. Urte urrenean minidiska eta beta bideoa oparitu zenizkida, ta beste zita bat nahi aldezu gora, agian otxaiak eta marea. Faltsua eta bi aurpegitakoa, ez zara uste nuena, nire nili banili. Pues miraría bien, para cantar, para aguantar un pestaño, que sea petado. Entonces tenemos el tiro ganado solamente de aguantar. No me busquen las cosquillas, que me las pasan. ¡Vamos, Sergio! Yo se las busco de otra manera. ¡Vamos, Sergio! ¡Arra, arra!
Colindres 23 46 13, hogeita hiru 56 13. Eta Castreña 22 26 72, hogeita bi 26 72. Eta bigarren tandan Lanedo 22 27 10, hogeita bi 27 10. Portu Deusto hogeita bat 57 89, 21 57 89. Kaiko hogeita bat 56, 21 54 96. Eta Mutrikuk hogeita bi 08 hogeita emeretzi, 22 08. 3-4 se pone uno solo.